Adituen esanetan 50. urtean pentsioak 130 handiagoak izango dira, eta egoerarik txarrenean 5 urte barru pentsio funtsa agortuta egongo da. Beraz, neurriak hartu behar dira sistema jasangarria izan dadin. Bi neurri aipatu dituzte adituek, alde batetik pentsioak inflazioaren arabera ez igotzea. Bere ordez, sistema beraren orekari begiratu behar zaio, diru sarrerak gastuak baino handiagoak izan ezkero, igoko lirateke. Y un sistema de reparto solo puede repartir lo que tiene. Eta bestetik bizi iraupenari erreparatzeko eskatu dute, izan ere, zenbat eta gehiago bizi hainbatetan diagoa da pentsioaren gastua. Biak batera hartuta epe laburrean pentsioak ez dira igoko, baina adituek diote sistema aldatu ezkero oreka bermatuta egongo dela eta pentsioak igo daitezkela. Esan bezala beti ere orekatuta egon ezkero. Izozketak salbuespenak baino ez lirateke izango. Estamos hablando de situaciones excepcionales. Adituek diote euren txostena teknikoa dela, zuhurra eta apala, inola ere ez politikoa eta orain erabakiak politikoak direla. Hala ere, euren ustetan 2014. Urtean sartu beharko da indarrean. Y ese es un momento de decisiones políticas. 12 adituetatik bat kontra gertu da eta beste batek ez du onetsi nahi izan. Ba, erreforma onartu ezkero guri ere eragingo liguke eta adituek diote batez ere pentsioaren murrizketan nabarituko dugula. 2030erako 120 inguru ere jaitsi daitezke pentsioak. Pentsiodun berriei eta egun erretiroa kobratzen dutenei, guztiei eragingo die erreforma berriak indarrean jartzen bada.